Datorren aste lenean eta aste artean proiektatuko dute gaur irekiko ditu ateak dokumentala. Euskaldunon egunkariaren sorrera eta astapenak kontatzen ditu dokumental honek eta zertxoai gehiago ere jakin edugu zeren hainbat testigantza jasotzen ditu, gauza oso josia da eta horretaz arduratu dena Eri Zapirain, zinemagilea da. Hain justu, gurekin gaurkoan duguna eta lehendabiziko gonbidatua ere badena. Kaixo Eriz eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, ezer baino lehen, ez dakit zuretzat baden, oker ez banago bai, amets bat betetzea zinemaldian dokumentala bestrainatzea. Bai. Ni Donostiarra naiz eta onuzke 30 urte badia zinemaldira etortzen naizena, 30 igual, 25 bat, eta oain ni neu pelikula batekin etortzea, bada ohore bat. Noiz nola iritsi zitzaizun dokumentala egiteko enkargua? Bueno, orain dela urte bete urte terdi izango da, Koldo Izagirre etorri zitzaidan proposamenarekin, egunkariak 25 urte beteko zituen, egunkariaren sorreraren 25. urte horrena bazetorren, eta hori zala eta dokumental bat egin nahi zutela, hura kontatzeko, ez zutela itxieraz hitz egin nahiago zutela historia ilusionagarri eta pozgarri bati buruz hitz egin, eta alaxe hasi ginen, eta, bueno, buelta pare bat eman, gidoian ondin ora jorratu genezaken, da, bueno, onena protagonistekin hitz egitea izango zalakuan, alaxe hasi ginen. Elkarrizketa asko egin zen dituzten, zenbat izan ziren denera? 42. 42. Horiatik asko oso interesgarriak, lekukotza oso bereziak, dokumental honi begira. Baten bat edo batzuk azpimarratuko zen dituzke, testigantza horietatik? Bueno, asko. Pelikula ikusten duenak ikusiko du batzuk eramaten dutela kontakizunaren bizkarrezurra eta hor Lore Agirre, Manuel Murua, Andres Gosti, bueno, jende asko dago, ez? Baina gero interesantea da baita ere, humore puntua ematen dioten testigantzak hartzea eta hor Luisxo Fernandez, Pilon, bueno, jende asko dago. En justu berezia izan behar du Euskaldunon egunkariaren sorreran ibili ziren asko eta askok, ba ikusten nola beraien ekimen horren sakrifizio horien esango dugu euskarazko komunikabide bat egunkariatasunaren aurrera ateratzeko eginalaz, atera eta zuk dokumentala egin eta dokumentala zinemaldian eskaini beraientzako berezia behar du izan ere, ez? Bai, pentsatzet behaien historia hor pantailan agertzea ere politia izango dela bere entzat. Netzako, bada kontatzeko moduko histori bat, Euskal Herrian badirudi gauzak ja egina datozela, eta Euskal Telebista betidanik egon dela, eta Euskal Irratia, eta ikastolak, eta gauza asko hor badirudi betidanik egon diala, eta ez da ala ez, eta egunkariak hori da bosturte baino ez dauzka, orduan gauzaiek kontatu behar dira, eta beraien burua horre kontakizun hortan ikusten mali modute, eta gozatzen mali modute hori ikusiz, bas, ni enkantau. Hone, patu gara, astelen eta astapen izango dira proiektzioak, zazki non eta zer horretan? Astelenean Printzipen 8:30, eta aste artean Antiguo Berrin 10:30, gaueko 10:30. Sarrerarik egongo da, denentzat? Ba, ez dakit, lehenguan behiratu nun, eta hain dikan baten bageatzen da, orduan, ba, haber. Habera agortzen ditugun. Bizkorri ibili beharko da zalantzarik gabe sarreren bat lortzeko. Bueno, ikusentzule gazteentzako ikaragarria behar du izan egunkari baten sorrera erakustea testigantza horien bidez, eta uste duzu belaunaldi berriko gazetari gazteentzako interesgarria izan aldela dokumentala hau ikustea? Bai, nik uste baietz. Gaur egun gazetaritzak ez dauka zer ikusirik duela 25 urteko gazetaritzarekin, gaur egun internetekin eta mugikor eta dana alako Twitter eta guzti horiekin gazetaritza erabat aldatu da, baina ikustea orain dela 25 urte periodiko bat egitea egunero ze abentura zen, nola egin bertzen hainbat sail koordinatu, fotolitoa, bueno, mila historio hori ikustea, nik uste dut interesgarria dela, ze gaur egungo 20 urteko gazte batek ez du hori bizi alizateko aukerarik izan, orduan hori ikustea testigantza horietan jasotzen den abentura kutsu hori nik uste dut ere polita izango dela beraientzat ere, eta zo zer ikasten baldin badute, sobreto. Hain zuzen ere, kokatu behar geha denboran, eta 80-garen hamarkada hasiera hori gogoan hartuta, internetik etzen, sakelako telefonorik eta bestelakorik, iPhonea gutxiago, ez ziren, eta hala ere komunikabide bat aurrera atera zuten.
hori ere islatzea garrantzitsua behar du izan, jakiteko zein den gure kazetaritzaren historia ere, ez? Hori da, hori da, hori da. Nik ez dakitu hain dela, un urte nola egingo zituzten egunkariak, baina duela 25 urte nahiko artesanala zen ere. Esan edut, ordenadoreak bazian, ez gaur egunean dauzkagunak bezalakoak, baina ordenadoreak bazian, eta gauza asko aurreatuta zeon, baina hala ere oso eskulan, oso eskuz egindako lan bat zen, hor mailetan moztu behar ziren fotolitoak, eta gauza asko zegoen eskuz egiten zena baina ikan, hor dune, bueno, ba, ikustea transformazio hori ere polita. Bueno, jakina dagunkaria itxi, egin, zigutela, eta kasu honetan dokumentalak bere sorrera, bere astapena, bera kontatzen duela, modu baikorren eta testigantzaz beterik aipatu dugun bezala. Maite genuen ontzat egunkaria, berezia behar du izan dokumentala ikusi eta bakoitza bere puntutxo hori harrapatzea esan ez. Ba begira ez, nik estimatzen egunkari hura ala sortu zen eta alako evoluzio izan zuen ez. Bai, hori da, zuk esan duzun bezala. Puntutxo hori harrapatzea. Dela amairu urte itxi ziguten, kendu ziguten. Eta, bueno, nik uste dut, amairu urtek, largoita marretik 2003 arteko bizitza hori oparoa zala. Beraiek aipatzen dute onenean zegoela, egunkaria momentu hortan, 2003an gauza berri asko egiteko gogoz, interneten noski hasia zegoen eta erronka handiak zeuzkaten, eta hortxe etorri zen golpea, ez da. Orduan, bueno, ba, lehenko egunean biarritzen izan nintzen pelikularekin eta batek galetu zian da itxieraz ere egin beharko litzateke dokumentala, ez da, ba bai, noski baietz, hori ere kontatzeko dago historia bat da, ez. Nola gertatu zen ura eta nola erantzun zuen gizarte honek eta hor ere egunen batean egin beharko da historia triste ura kontatu. Mamiri bada, zalantzarik gabe. Spoilerik ez du eman nahi, baina bai estenetako bat aipatu izan ere, laroita marreko hamarkadako gornailuetan, ba, virusak nola sartzen ziren eta beste, kontatzen da, umore kutsu hori dagoeneko aipatu duzuena, badu dokumentalak ere. Aipatzen dizun, estena hori benetan, ez? Hori ere bada bitxia. Bai, virusak gaur egun oso ohikoak dira, baina orduan ere ba omentzen den, eta disketez diskete pasatzen omen ziren, eta ordenadore batetik bestera, eta orduan horiek nola harrapatu, eta hor bazukaten teknikari jaio askoak bazeuzkaten eta hor virusura kontrolatu izan zuten eta bai, holako anekdotak badaude, gero Lucho Fernandezenak ere oso polita dira, pare bat badaude oso politak eta bueno, ba, ikusleren batek ikusteko aukera bain badu, ba hor ere parre egingo duelakoan espero dut parre egitea. Zalantzarik gabe, ez dizugu gehiago esango, ikusi besterik ez duzu, aipatu bezala astelen eta aste artean, baina adibili, sarrera gutxi gelitzen direlako. Aipatu duzu, egunkarien itxieraz, egin beharko litzatekeela dokumental bat. Bai. Eta berriaren sorreraz, animatuko zinateke? Bai, horrek ere berezi du, ez? Oso lotua daude, bata bestearekin, eta bai. Bai, noski. Enkargoak hartzeko prest dago erizan biren, beraz, nahi duena badaki. Noski, aipatu beharreko beste kontu bada, Donostiako Zinemaldian gaude, eta ara eta hona ibiliko zaren arren, ba, gaur irikiko dituateak dokumentala aurkezten, ez dakit izango zuen tarterik beste filmak ikusteko, pixka mugitzeko, tarte hartzeko, izan dokumentalak, fikzioa, ikusteko. Bai, kriston gaua, akat gauza pila bat dago hor interesgarri, eta batian da bestian pentsatzen dut egunean pare bat edo hiru ikusiko ditu dela. Izango duzu denbora? Espero dut, baiet, bueno, astelena daukagu oso okupatua, eta astelenean ez dut uste aukerarik izango dugu, baina bestela, bai. Lasai xamarri biliko gauzak. Eta bereziki, Eliza Bereinak badu filmen bat ikusi nahi duena eta guri ikusentzule esan nahi dena. Ba nik hau ikusiko dut? Bueno, ba, orain hemendik gutxira Koldo elkarrizketatuko duzunez, Kale Begiak ikusteko gogoak eta bere pelikula ere bai ikusteko gogoa, horiek ikusiko ditut, eta gero, ba, perlatan, asko perlatara jotzen dut, beste zinemalditan, eta arrakasta izan duten horiek, ba, zeo zer ona izango dutelakoan, horiek ikusteko gogoare baukat. Bueno, zinemiran ere baten bat, Agirre Lehendakariari buruz ere badaude hor dokumental batzuk interesatzen zaizkidanak, eta horiek ere, bueno, baten bat ikusiko dut, eta, bueno, gero
programa begiratzea da eta kuadratzea agenda eta bueno, ikusiko dugu denbora duzun denerako. Hori bai, gaur irekiko dituateak dokumentalaren bideokritikarik ikusi duzu? Ez. Ez. Bagu badugu bat? Ha bai. Segidan ikusiko duguna. Eta zuk ere ikusteko aukera izango duzuena eta baita zuek ere ikusentzule. Izan ere, Gaztezuloko kideek, aste honetan zehar hainbat bideokritika eskainiko dizkigute, eta tartean da, gaur irekiko dituateak dokumentalarena. Segidan ikusiko duzuena. Eskerrik asko eriz eta animo. Zuei eskerrik asko. Hementxe duzue bideoa.